Nik grafitixe behin ez dut, niri da muralismo gexo grafitixe baino, azkenen grafitixe da gexo, ez dago inporta, bai espraxekin o bai pintura zein lekezu baino da, gexo firma hori, bai errepikapen hori ez, firma hoxena. Azkenen beste arte mota bada, nik artelan bezala ikusten dut, eta errespetau egin behar dela besti bezalaxe. Lo que pasa que pasatzeana da askotan grafitixe bai azaldu dila igual toki, ez dakit nola esplikau. Ozein lekutan eitean ine horre polemika bat sortzeu, ez? Jendingan da gutxixo entenditzea eta ja pixketin baditzezu igual beste baten jabetza o era horta, ez? Neuk pertsonalki egixe da pile bat sartzen jutela nire kuadrotan grafitixek, atatzen juten erretatuk eta leku abandonautan daula, guztait ezatxit, estetikie guztait ezak grafitixena eta nire kuadrotan da asko sartu izan ditut. Orduan, nik nahi irutzezat beste arte rama bat, jo gustatzezatuna eta